Azkoitiko herriak eta bertako sinistudok, agurtzen dugu pozik eta bihotzez, hainbeste urtetan gure gortzei jaude izandako Don Jose Maria Zetio, gure artean daukaguna. Gaur gurekin dugu eta gurekin ospatu dugu berak, urratiko almaren koronatua izan zeneko, 50. urtegutan gaina. Bera da gure arratzaldeko eukaristia hau zuzenduko duena. Aste osoan izan ditugun ospakizunek, arratzalde honetan beren amaiera aurkitzen dute. Eukaristia honen bukaeran, dakigunez,
Kristogan usteon izan genuenok, jainkoaren jaitzaren gorespen izango gera. Jaunak esan. Poztu zaitez Maria, graziaz bete hori. Jauna zurekin, bedenkatua zu emakumeen artean. Jauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Gabriel jainkoa idatzi zuen jainkoak Nazaretzen zan Galileako herri batera, Birjina batengana. Daviden etxeko Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen Birjina eta Maria zuen izena. Aingeruak aginetxean sartuta honela esan zion. Poztu zaitez graziaz bete hori, jauna zuekin. Ikabatu zen Maria hiltzaileek entzutean eta pentsatzen jarri zen, zer ote zitekeen halako aburkura. Aingeruak orduan, ez izan beldurrik Maria, jangoikoaren ederra aurkitu duzu. Begira, saberdeak sortu eta semea izango duzu. Eta Jesus ezarriko diozu izen. Hautia izango da. Goikoaren seme deituko dute. Eta jainko jaunak haren aita Daviden errege hautia emango dio. Jakoben etxean errege izango darekin. Eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Baina Maria orduan aingeruari. Nola daiteke hori? Nik ez baitut ezagutzen gizonik. Eta aingeruan, Espiritu Santua jaitziko da zuregana eta goikoaren zutanak bere izantean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko den Santua jangoikoaren seme deituko dute. Ara, zure aire izalbere bere zaharrean hautu dago. Eta agorra honen zenan zigarren hilabetean aurkitzen da. Jangoikoarentzat ez baila ezer ezinik. Maria orduan, ona hemendik jaunaren irabean. Gertarekin zuk diozu bezala. Orduan aingeruak utzi zuen. Jauna esana. Apaiz, agunok, agintariak bitartio, Kristau zerbide nahi. Berrogeita hamar urte betetzen dira gaur, Urrategiko Andre Mariaren koroatzea egin zenetik. Aspalditik zetorren idazkiak diotenez,
izan behar duten apemana. Ez da alferrikakoa izan tarte honetan, Elizak egindako azterketa, batez ere Vatikanoko bigarren kontzilioan. Eta ikuspegi horretatik gauzak ikusita, Elizaren aldaketak onugarri izan direla, ezin ukatu. Beste alderdi ilun eta tristea gertatu badira ere, eta horien artean izan den sinismenaren berakada eta oztasuna. Eta gizarte horrek Eliza alde batera ustean nahi izaten, hien artean inolazko harremanik izan beharko ez baduke bezala. Baina zuek gaur hemen egoteak, Azkoitiako Kristo maiteok adierazi nahi argi eta garbi adierazi ere badala zerbait aldatu ez dena. Azkoitia askoren bihotzetan dagoen eta gerokoan ere izango den, horrela usten dugu Andre Mariarenganako benetako maitasun bero. Hori da hain zuzen gaurko egun honetan batez ere guztiok gogoratu, azaldu eta ospatu nahi dugu. Zuen ama Andrearenganako maitasun leiala eta sendoa. Eta geroan begiratuz, gero eta garbiakoa eta fineakoa nekizuna maitasun hori izatea. Elizaren eta gizartearen egoera nolakoa den ikusiz. Ez baitan nahikoa atzera begiratzen, aurpegi ilun eta etsitako batez, itxaropenerako lekuniz ez balego zela. Itxaropenik gabeko maitasuna ez baititzak izango egiazko eta maitasun sendo. Nola da gaur maite, erregina bezala onartu nahi dugun Alemania. Gaur ere gure erregin izaten nahi dugun Alemania. Edota nolako erregin izaten nahi dugun, edota zerta izen honekin adierazi nahi dugun. Hau izango izateke gaurko ospakizun eta jaioien fruitu eta ondorio aberatsuna. Zar hori ikusi, bihotzean mamitu eta gure bizitzan eragin. Ez dut berrikeria generen egitxe asmatzen ibili nahi. Betiko batek Joanes jaunaren zentzun ondoren nintzatuko nazezu. Itzoien argia eta indarra adierazuz. Baina hori bai, lehen esan da bezala, gaurko giroari eta egoerari dagozkien tegiak eta agiteak ezagutu nahi. Entzun ditugu irakurgaiak,
jasotzean gandik sortu daiteken intasuna. Azken finean, hautsaren urtean geldituko da, jainkoa altzera uzten badu, eta hori ere ikusi eta ikortu behar dugu, gizartearen interesen tresna izanik, eta tresna bezala besteak izanako egin eta gero, besteak horrela egin ondoren betirako desagertuko den zer. Lehenko zaharrazioaren posizioa parrokiaren honako zaharrak. Horrekin jarri alde, bertrazioa eta gero horratu zuten aharen ondoa. Lego bizantiko Pedro Aldado, edengo erreko diazkatara. Sasoi hartan, eraman zuen irudion parada guarte. Geroztik, irudi zorakari honi, erropakin apentzeko jatorrizko itxura aldatu zen. Gaur, izugarrizko poza daukagu, berriro ere, berri izuntan, eta horretikoan baren konsensizioaren koronazioaren 50. urte ospakizu honetan, Azkoitiko udal hartzeagiko parrokiari eskaini nahi izan dira. Eta parrokiak eskertzen dio bihotzez udaletxean. Nahiko ondatuta zegoen irudi hau berriztu egin duelako. Eta antzinako bere tokia berriz ere itzulia izatea. Mila esker. Parrokianek pentsatuko du irudi hau jarri. Toki berezi bat izan daiteke eta egokia. Bai irudiarentzat eta baita ere ikustatu nahi duten guztientzat. Eta orain, garen izenean, parrokiaren izenean, udaletxeko ordezkaria emango duen irudi hau hartuko dut.
eran ere berarekin bat izan dezala. Gogoan izan jaunak iristeko itxaropenean joan dira gure senideak, eta itako guztiak hartu itzatzu zure aurpegiaren argitan. Erroki izakizkigu arren guztio betiko bizitza irikzioetzagun, Amekoaren ama Maria Baratxuarekin apostolu santuekin, eta gizarte guztietan zure arrizko
ohar batzuk. Datorren igandean beste batikan hasita, parrokian eta Elizabeti, gure Elizabetean eta Elizabeti guztietan dakizuenez, urtero irariak hilak ekartzen direla, Karitasen motibo bat, arrazoi bat, gure kolaborazioen eta gure laguntza eman. Berez, gure erantzuna eskuetan daukagu, oparotxo izan edila beti bezala. Bigarrena datorren ostiralean, pastoral ikastaroa hasten da, eta aurten 16 urte bete egin dituztenak, edo beteko dituztenak, deitu daude, sinismenaren aldeko prozesuak parte hartzeko. Eskutitz bat jasota daukate, edo jasoko dute. Hala eta guztiz ere, aditzera ematen dizuet. Hori datorren ostiralean ituntzeko 8etan, kartzelikoan aurreneko soranikoan areto nagusi. Eta bukatzeko orain zaldea abestuko du herriko koruak. Eta gero prozesizua martxan jarriko da. Ohartxo bat, ez daitezen nahiz iluna izan. Iluntzeko prozesizua urtero egiten deguna ostiral santuko prozesizua. Orduan bilera kalkutzen da luzarua. Oain hortan bilera kalkut daitezen baino zabalera. Hau da kale osua estalian sortupatikaz. Prozesio horrek hiru geldialdi izango ditu. Bat, Eliza horrean, zergatik zahatza, dantzariak, amarekinari abegi honez egiko dionako. Bigarrena, herriko eparutzak, han ere festemonaldi bat, eta zahatza abesbatzak
adina erdixanerako.
Thank